Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu gurekin platoan. Lehenengoa, Nafarroa Berriz Altxako Amagoia susperregi izanen da, eta bigarrena, Haize Berriak plataformako kidea den Fermin Ilarregi. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1895ko ekainaren 24ean, Tomas Zumalakarregi militar karlista hil zen. Gainera, egun urte beranduago, 1935ean, Carlos Gardel, tango abeslari argentinarra hil zen. Bestalde, ekainaren 24ean ere, baina 1967ean, Richard Z. Kruspe, gitarrista alemaniarra eta Rammsteineko kidea jaio zen. Azkenik, gaurko egunez 1983ean, Sally Ride lehenengo emakume estatubatuarra espazioan lurrera itzuli zen. Goazen orain gaurko lerroburuak ikustera. Nafarroak 41 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, positiboen tasa 2,2 dago. Larunbatetik aintzinera aire librean distantzia mantentzen ez denean soilik erabili beharko da maskara. 3.000 sinadura bildu ditu kamioiak 121 errepide nazionalean tik A15era desbideratzea eskatzen duen plataformak. Julen Goikoetxea Larraza da Jonanderko Alsasu auzian auzitegi nazionalaren aginduz espetxeratuak 3. gradura igaro dira. 480.000 euroren truke esleitu dira Zizur Nagusiko bidegurutze-gune usteko lanak. Egunero, 75.000 ibilgailu igarotzen baitira bertatik. Iruñako udalaren eta Nafarroko Unibertsitateko Museoaren arteko hitzarmen batek asteazkenero aukera emanen die Iruñako bizilagunei beren erakusketak doan bisitatzeko. Atzo eguerdian banatu dituzte Iruñako gazteentzako 31. literatur lehiaketaren sariak. Lehiaketa parte hartzea bikoiztu du 2020arekin alderatuta. Nafarroko gobernuak herritarrak politika publikoen protagonista bihurtu nahi ditu. Euskaraz bizitzaren alde batuz eskubidea murrizketarik ez lelopean manifestazioa deitu du Kontseilok Iruñan uztailaren 2. Euskal presoak Euskal Herrira hurbilarazteko prozesua burutzeko eskatuko du sarek uztailaren 3. Boneliloko arranoaren 3 ale berri Nafarroaren aske Aquila Alive proiektuari esker. Kantu eta hitza 2021 zikloaren barne Ibilbedi taldearen Beltxarga Beltza kontzertua gaur arratsaldeko 7:00 Oko Andre Maria plazan euria eginez gero erraldoien txokoan izanen da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, San Fermin korapiloa askatzen hitzaldia egonen da arratsaldeko 7:00 Aitziber Imizkozen eskutik Kondestable jauregian. Gainera, gaur ere baina 7:30 Ibilbedi taldeak kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan. Eta azkenik, larunbatean, goizeko 12:00 Jagoikoa eta Rege Zaharra kontzertua izanen da Katakraken. Pasagaitezen orain, gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, maskarak ez dira nahitaezkoak izango kanpoaldean 1,5 metroko distantzia badago. Argazkiaren bidez aldiz, prozeseko presoek amnistia eta autodeterminazioa eskatzen dituztela nabarmentzen du. Horretaz gain, San Fermin egunetan kontrolak Iruñeko erdigunera itzuliko direla jakinarazten du. Baita, N121ean kamioiak desbideratzearen alde 3.000 sinadura batu dituztela ere. Gai aldatuz, Oiokik plaza bat inauguratu eta Faustino Aizkorbe omendu duela aipatzen du gaurko notiziasen azalak. Eta bukatzeko, Etxegoien Ainarak dokumentalaren protagonista dela ere jasotzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, segurtasun tarterik ez badago, maskara kalean nahitaez erabili behar dela da. Argazkian, Espainia 800etan dela nabarmentzen du. Gaia aldatuz, txertoa hartutako pertsonen artean 280 positibo eta 11 hildako izan direla jakinarazten du. Bestalde, indultatutako presoek ez dela ezer amaitzen esan dutela ere jasotzen du gaurko azal honek.
Horretaz gain, Iruñeak Sanferminetan kontrol bereziak eginen dituela aipatzen du. Baita N-221A errepideko kamioiak desbideratzeko 3.000 sinadura bildu dituztela ere. Gainera, Erriberrin kilkerren hondakinak ongarritzeko proiektu pilotua abiatuko dutela jakinarazten du. Eta azkenik, Milagrosarako planak 80 familia birkokatzea dakarrela jasotzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak honakoa dio. Estatuko 35 indarkeria kasu ebatzita, izebergaren punta. Argazkiaren bidez aldiz, prozeseko presoek kartzela atzean uzten dutela nabarmentzen du, baina ez haien eskaerak. Bestalde, hobekuntza berriro gelditu eta kutsatutakoen profila aldatu dela jakinarazten du. Eta bestetik, Hungariako lege homofoboak Europan zatiketa indartu duela aipatzen du. Amaitzeko, PCB-ITP-ri ereen baliogabetasunaren ondoren plantillari eskarmentu bat ematea leporatu diotela jakinarazten du. Berriaren txanda da orain. Albiste nagusiak ez dela ezer amaitu dio, buruzagi independentista katalanak kartzelatik atera ondoren. Horretaz gain, ertzaintzak Lekeition 2 gazte atxilotu dituela ere jasotzen du azalean, Espainiako Auzitegi Nazionalak aginduta. Gaia aldatuz, Bilboko Arte Ederren Museoa handitzeko proiektuak Airezabaleko erakustoki bat izango duela aipatzen du. Eta amaitzeko, Euskararen dekretua salatzeko manifestazioa egingo dutela iragartzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Kontseiluak Euskararen dekretuaren aurkako manifestazioa antolatu duela da. Bestalde, COVID-19 kasuak berriro 50tik behera daudela jakinarazten du, eta positibotasuna 2,9%ra jaitsi dela. Azkenik, ez Sanferminetan, poliziak alde zaharrean kontrolak eginen dituela nabarmentzen du komunikabide honek. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur eguraldiak hobera egingo du. Kantauri isurialdean goizean eta noizean behin euri pixka bat egingo du, baina orduek aurrera egina ahala atertzera egingo du eta hodeiak saretuz joango dira. Arratsalderako ostarte zabalak irekiko dira. Hegoaldean gaur ateri eutsiko dio, eta bertan egunaren bigarren zatian urdingune zabalak agertuko dira. Goizean ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du. Tenperaturak gora egingo du, eta maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Eta bihar, ostiralean, giro eguzkitsua izango dugu. Kantauri isurialdean hodei batzuk egongo diren arren. Tenperatura igo egingo da eta uda garaiko balioetara helduko da. Gainera, behin goizean goizeko lainoa desagertutakoan, ostarte zabalak agertuko dira hegoaldean. Ipar parteko zenbait lekuetan hodeiei pixka bat gehiago kostatuko zaie altxatzea, baina hala ere, arratsalderako hodei gutxi egongo da eta aroa eguzkitsua izango da. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Orain, Nafarroa berriz altxa mugimenduko Amagoia dugu hemen, gurekin, platoan. Kaixo, Amagoia. Bai, egunon. Ze moduz? Ongi? Bueno, azkenean ez, larun batean egin zenuten manifestazioa, eta zer moduz joan zen? Bueno, gure hasierako balorazioa etzait ona izan da. Pentsatzen genuen, aurreikuspenak onak ziren, ekimena aurkeztu ezkeroztikan, Nafarro osoan zehar ekimena aurkeztu delako 21 milion gehiagotan ez, eta baita ere, atxekimendu haunitz ere jaso ditulako orduan. Egia da, gure sensazioa hona zela, binon gero 4.600 lagun elkartzea, ez dakit sorpresa honari izan zen, ez? Bai. Eta, Iruñan elkartu zineten ez, eta manifestazioa egin, eta ondoren zer, irakurri zen dituzten ez, zer izan zen aldarrikatu zenutena hor elkartu zineten pertsonek? Hiru pertsonen artean egin genuen pixko bat irakurketa ez, alde batetik noaingo bataiako elkarteko kide batek solastu zuen ez, eta pixko bat historiaren inguruan hitz egin zuen ez, noaingo bataia aipatu zuen,
eta bueno, gure memoria eta gure nortasuna berreskuratzearen inguruan eta aritu zen. Nire irakurketa izan zen burujabetza berreskuratzearen inguruan, ez? Pentsatzen dugulako 800 urte beranduago 21. Mendeko erronkei aurre egiteko burujabetza berreskuratu behar dugula, uste dugulako gure bizi baldintzak hobetzeko ezimertzeko tresna dela, ez? Eta bueno, hori izan zen pixkoan nire irakurketa, eta gero Josebak egin zuena zen pixko bat Nafarren izaera errebelde hori agerian jarri, ez? Eta aipatzen zuena zen, 800 urte pasatu direla, konkistatu gintuztela, baina ez gaituztela menderatu, ez? Eta historian zehar gure izaera hori behin eta gerrez agertzen dela, ez? Eta pixko bat hori da aldarrikatzen zuena, eta dei egiten zion gizarte errebelde horreri burujabetzaren alde altxatzera eta aktibatzera. Orduan, bueno, ez, zuren aldarrikapenak zabaldu zirela esan daiteke, 4.000 eta piko pertsonaren aurrean, ez, elkartu zineten, eta jendea zer etorri zen Nafarroako toki desberdinetatik, lortu zen dituzten helburuak alde hortatik? Bai, guk uste dugu ekimen honek izan duen gauz honetako bat, izan dela, lortu dugula aldarrikapen horrekin Nafarro guzira aietzea, ez? Ukaezina da Nafarroa anitza dela eta errealitate desberdinak daudela Nafarroan, ez? Eta hori ere erronka bat zen, ez? Aldarrikapen honekin Nafarroa guzira aietzea eta Nafarro osoan zehar ekitaldiak antolatzea, atxekimendua emateko ekimenak egitea, argazkiak, ez dakit, Lesakatik Andosiara, Andosiatik Sartagudara, Sartagudatik Lerinera, edo Tuterara, edo Alsasura, edo Iruñatik Iruñarrera, edo ez dakit, geografia guztitik egon da horren aldeko erantzun bat, ez? Eta guretzako hori ere erronka bat zen, ez? Asmatzea, Nafarro osoan aldarrikapen honen alde jendea aktibatzeare erronka bat zen, eta nik uste dut lortu dugula. Eta jende, esan nahi dute, perfil desberdinak ere batu dira, bai adinaren arabera edo gustuak, interesak? Bai, nik uste dut, aktibatu dugula adin desberdinetako jendea, hori ere albiste ona da. Manifestazioan eta ekitaldi politikoan jende gazte pila bat ikusi nun. Eta hori ere gauza ona da, ez? Guk erraten genuen, historia kontatu behar dela, binon historiari idatzi behar dugula, ez? Etorkizuneko historia idatzi behar dugula, orduan, belaunaldi berriak egotea hitz importantea da, bai. Haiek ez dute orain agian indar gehiago etorkizunera begira, gauzak aldatu ahal izateko? Bai, azken finean, energia eta indarra gazterian dago, hori ukaezina da. Egia da, adin batetik gorako personek esperientzia bat dutela, eta esperientzia hori hitz importantea dela, ez? Eta horre egon behar dutela, eta zinbertzeko sektore bat dela, ez? Binon, egia da etorkizuna belaunaldi berriek idatzeko dutela. Gainera, ez, Erroten 13 taldeko gazteek ere nolabait lagundu zaituzte, ez, kantu bat eginez? Ba, egia da Erroten 13ren ekarpena aitzaitz ona izan dela, ez, eta hori ere eskertzekoa da, ekimenaren aldeko kanta sortu zuten, sare sozialetan ikustaldi pila bat izan ditu, milaka eta milaka ikustaldi, eta aitzaitz arrakastatxoa izan da, eta hori ere izan da pixko bat, amu bat gazteentzako, ez, hori hola da eta eskertzekoa baitere. Eta orain, ez, etorkizunera begira, Nafarroa berriz altxa mugimendutik, ze asmo dituzue edo? Egia errateko, ez gara guainekan elkartu, balorazio bat patxadaz eta lasaitasunez egiteko, ez, orain arte, lehenengo inpresiotaz aritu gara, eta inpresioa hitzaitz ona da. Egia da, jende haunitzek galdetu digula, ez? Hemendik antzinera zer egin dugu, ez? Egia da, ekimena bizila eta koloretsua ausarta izan dela, mezuare haitza ausarta izan da, uste du jendeari gustatu zaiola, eta jende horiek eskatzen du gehiago, ez? Eta hori ere aztertu beharreko kontu bat izanen da, eta
ikusiko dugu. Gaina, aipatzen duzu ez, ere presente duzuela datorren urtean Amaiurko gertaeren urteurrena izanen dela. Bai, hori ere ekitaldian ere aipatu genuen ez, hurrengo urtean Amaiurko batailaren 800. urteurrena beteko dela, eta egia da data haitze esanguratsua dela, eta Amaiurrek gure historian dimensio handiko zera bat da ez. Norrek ez du izautzen Amaiur ez, eta norrek ez du argazki bat Amaiurko gaztelua segon tokilin ez. Egia da Euskal Herritarren eta bereziki Nafarren memorian haitz toki garrantzitsua dela ez. Orduan, egia da urte horren horrek ere aukera batzuk zabaltzen ditula, eta ikusi beharko da, dudik gabe. Horren orain zuen artean, hitz egin beharko duzu eta ikusi pixkat nondik jarraitu? Bai, hori aztertu beharko dugu, egia da ere, ez dakit ze erabakiko dugun, edo zeintzuk izan diren hurrengo pausoak ez, egia da ere Amaiurren zerbait egitea pentsatzen bada, dudik gabe Amaiurko herriak zerbait eramarko duela, edo beraien iritzia kontutan izan marko dela, zinbertzekoa iruditzen zait, eta Baztango bailararena dudik gabe, zut uste hori ere dena kontutan hartu beharko dela. Azkenan ez, denak ados jartzea bestela. Bai, noski bertakoekin batera gemarko ginateke, zerbait egitea pentsatuko bagenu ez, edo ekimen honeri Amaiurren segida ematea erabakiko bagenu ez, noski haiekin baloratu beharko litzateke. Bai, nik uste beraien iritzia eta beraien haitz importantea dela. Eta bestetik ez, larunbateko manifestazioa pixkat egin zenuten ere, noaingo bataila horren urteurrenaren arira, eta orain urteurren horrekin ez, gertatzen ari diren kontuen inguruan ze iritzi duzue? Noaingo batailaren urteurrena, orain dela urte dexente gogoratzen dela getzen, ez da oraingo kontu bat. Noaingo batailaren elkarteak eramitzen ditu urte pila bat ekitaldi hori antolatzen. Ez da gauza berri bat, eta aurten ere pentsatuazun urtero bezala ekitaldi bat egitea ez. Eta nondik nora, sorpresaz, etorri da boxen deialdi hori ez, eta horrek arrotu ditu hautsa guztiak ez, eta sortu du egoera bat, komplikatua, egun horretan, bi ekitaldiak koinziditu ezkero, gertatzen aldenarengatik ez. Eta, beraiek erabaki dutena da atzeratzea ez, eta, ikusi beharko da, noiz eta nola antolatzen duten ekitaldi hori. Eta nola hartu duzue albiste hori pixkat? Nik hola pixko bat personalki arduraz, ez? Alde batetik haserre punto bat, ez? Erraten zu, hauek ez dire heldu ekarpen bat egitera, hauek heldu dire provokatzera, ez? Enfrentamendua, konfrontazio bat sortzera, ez dire asmo honekin heldu, eta gero erraten duzu, urte dexente eramitzen dituzte egun horretan, toki horretan ekitaldia egiten eta urte horren hori gogoratzen, eta ez dakit, errespetu falta izugarria ditu zait. Eta dena den, atzeratzearen kontua hori ongi iruditzen zaizu edo? Nik beraien ikuspegitik ulertzen dut. Azkenean ebitatu nahi izan dutena iduritzen zait, ebitatu nahi izan dute argazki txar bat, ez? Egun horretan ematen altzen argazki txarrena, ez? Getzeko kanpaioetan elkartzea, gure kontra, ez? Azkenean da gure kontra, eta gu erasotzera heldu den jendearekin, gure memoria erasotzera heldu den jendearekin elkartzea, egoera hori gogorra eta ez da xamurra. Orduan, beraien ikuspegitik nik ulertzen dut, bai. Orduan ikusi beharko da, ez? Beste modutan egiten duten omenaldi hau beranduago bada ere. Ikusi beharko da ze erabakitzen duten, uste dute horretan ari direla, eta pentsatzen dut atozen egunetan edo zerbait iragarriko dutela.
Bueno, agian guztionen ondoren ez, jendeak oraindik babes gehiago erakutsiko die, izan daiteke? Bai, nik uste dut honek hautsak arrotu ditula eta horrek segurazki lagunduko dula ez, urte horren ingurun, pixko bat bakoitzaren atxikimendua handitzera, interesa ere erakustera eta babesare bai, ez. Hala denez eta gauza txarretatik alde ona edo ateratzen den. Bai, nik hori espero dut, bai. Bueno, ez dakit ez, amaitzeko ze mezu edo bidaliko zenukeen? Bueno, gure mezua denbora guztian izan da, ezin garela mugatu bakarrikan gure historia kontatzera ez, gure historia idatzi behar dugula, eta burujabetzaren aldarrikapen hori txertatu behar dugula gure egunerokotasunean ez, eta burujabetza faltak eragiten digunari buruz hausnartu behar dugula ez, horrek kalteak sortzen dizkigulako gure egunerokotasunean eta gure bizi baldintzak hobetzeko ezinbertzeko tresna dela. Orduan, dei bat egin genien zuzenean eragile sozialei, kulturalei eta gizarte zibilari oro har bakoitzaren esparrutik aldarrikapen honen alde egitera, ez? Baina, ikusiko dugu, ez? Orduan, nondik jarraituko duten kontuek? Bai, hori da erronka, takit. Aldarrikapen horiek, ez? Norberak bere ganatzea. Bai, dudik gabe, hori da. Bueno, ikusiko dugu, Nafarroa berriz altxatik, ez? Zeintzuk izango diren, urrengo pausoak edo, eta noaingo bataiaren urte hurrenarekin, berdin. Mila esker orduan, Amagoia etortzeagatik eta pixkat ez, balorazio hau egiteagatik. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Beste bat arte. Udalerritako albisteekin jarraituko dugu. Oltzako zendean, bihar arratsaldeko 7etan Ororbiako kulturgunean ausartu zaitez proiekzioa eta solasaldia izanen dira LGTBIQ kolektiboaren inguruan. Eta datorren asteartean, ekainaren 29an, ordu eta toki berean, trans errealitateak garai nahasietan hitzaldia izanen da gaztelaniaz. Iruñean, 2021 urte ona izan da hiriko literatur sormen gaztearendako. 257 lan aurkeztu dira lehiaketa horren 31. ediziora, eta horren bidez, Iruñeko udalak urtez urte 14 eta 18 urte bitarteko gazteei aukera eman nahi die idatzizko sormenerako duten talentua neurtzeko eta bizitza osorako izan daitekeen zaletasunean esperimentatzeko. Aurkeztutako lanak 2020an baino 106 gehiago izan dira, izan ere 2020ko edizioa konfinamenduko murrizketek markatu zuten. Baina deialdia mantendu egin zen, modu digitalean. Aisialdia sormen lanera bideratzea bultzatze aldera, udalaren zurekin zure etxean ekimenen barruan. Hain zuzen ere, pandemiaren kontrako osasun segurtasuneko neurriak direla eta, Iruñeko gazteendako 31. literatura lehiaketaren 2021ko edizioko sariak banatzeko ekitaldia berezi samarra izan da. Ez da gonbidaturik egon gaztediaren etxeko ekitaldi aretoan. Gaur egungo edukiera mugatua betez. Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak eta Fernando Aranguren hezkuntzako zinegotzi bereziak 35 sari banatu dituzte bigarren hezkuntzako bigarren ziklotik unibertsitatera bitarteko gazteen artean. Sarien zenbatekoa guztira 6.150 euro da eta horri lanak digitalki edatzeko aukera gehitzen zaio. Eta horretaz gain, gai aldatuz, arte egun bat Iruñerako ekimenak, Udalaren eta Nafarroako Unibertsitateko Museoaren arteko elkarlanaren emaitzak, hiriko bizilagunei asteazkenero aukera emanen die erakusketak doain bisitatzeko. Museoaren ohiko ordutegian sar daiteke, goizez 12etatik 3etara eta arratsaldez 5etatik 8etara. Bisitariak Iruñean bizi direla egiaztatzeko nortasun agiri nazionala aurkeztu beharko da aldez aurretik, eta posta kodearen arabera eginen da. Gaur egun erakusgai daude honako erakusketa hauek.
Luis Gordilloren memorandum, Ana Teresa Ortegaren iragana eta oraina, memoria eta ura eratzea, eta Jose Ortiz Etxagueren erakusketa gunea. Iruñeko udalaren eta sorkuntza eta hausnarketa artistikorako nazioarteko zentro horren arteko lankidetzak herritarren prestakuntza artistikoa handitu nahi du. Hiriari balioa eman nahi dio zentro kultural eta artistiko gisa, eta haren garapen ekonomikoa sustatu nahi du. Halaber, proposatutako programazioak turistikoki eta kulturalki erakargarria izatea du xede. Kultur bikaintasunari eta modernitateari lotutako hiriaren marka irudia sendotuko duena. Arte egun bat Iruñerako ekimena martxan jartzeko aukera eman duen lankidetza hitzarmenaren barruan, Nafarroako Unibertsitateko Museoaren kultur proposamenak edatzeaz gain, udalak konpromisoa hartu du urtean zehar jarduera osagarriak egiteko gune propioetan. Hala nola, Ziudadelan, Zibibox sareko zentroetan eta udalaren beste eraikin batzuetan. Orain, Haizeberriak plataformako Fermin Ilarregi dugu gurekin, platoan. Kaixo, Fermin? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, primeran. Bueno, Haizeberriak plataforma aurreko batean hitz egin genuen ere pixkat honi buruz, baina agian norbaitek ez zuen ikusi eta horrela modu labur batean nola esango zenuke zer den? Bueno, kontatuko dut, Haizeberria da plataforma bat sortu dugula, ezagutu genunean, Sacyr enpresak nahizula egin 5 parke eolikoak, 9 bailaratan. Iruñatik iparraldea 9 bailaratan jarri nahi zuten 5 parke eoliko horiek. Orduan berri horiek jakin genunean, normala den bezala eta gure etxen gainean ikusi genuen zetorren, hasi ginen informazioa lortzen eta ikusten pixkat nola zen asuntua, eta horrexegatik, hasieran bailara bakotzean sortu ziren plataforma batzuk, baina ikusi genuen batu behar ginela, zeren, azkenean dia baiarak oso populazio gutxikin, eta horrela sortu zen Haizeberria plataforma egiten duna da batu 9 baiaretako plataforma horiek. Orduan, egia da, hasi ginenean izan zen problema lokal bat esango dut, gurea zela arazoa, baina pixka bat azken urte honetan ikusi dugunarekin eta izan ditugun informazioarekin azkenean konturatzen gea ez dela gurea eta horrela nahi genuke transmititu jendeari hau dela arazo orokorra, jendea jakin beharko zula noragoaz aldaketa klimatiko honetan eta orduan jarri nahi dien neurriak transizio energetika hau egiteko eta dena jakin beharko genuke eta denak parte hartu beharko genuke zeren azkenean oso gauza garrantzitsua da. Erabakitzerako orduan, ez? Bai. Zer egin, nola? Nola, eta ikusten dugu delna etorri dela bat-batian, pentsatzen dut, Europatik agintzen dutela, ez dakiz epetan behar dugu hau, beste hau eta beste hau, eta hola bat-batean sortu die makroproiektu golde horiek, etorri dira, eta ikusten duguna da, ez da hola planifikazio bat, bakotza, eta normala den bezala enpresa nahi dute bere merkatu kuota lortu, eta idia botatzen proiektu asko, ze lortzen duten edo ez duten lortzen, eta hori uste dugu dela egoera, Orduan, gu hasieratik plataforma honekin nahi genuen, jendeari esan, zer gertatzen zen, bisibilizatuta bestaldetik ere bai antolatzen genitun gauza batzuk, nik uste ja aurreko elkarrizketan kontatu genula 5 martxa prestatutak, eta 5 martxa horiek egin ziren baiara ezberdinetan, eta
hasierako martxan, ja, bueno, daukagu lekuko bat, eta lekuko hori pasain dugu bailara batetik bestea. Lekukoa bailara bakotzean jartzen diote zinta bat, lema edo esaera batekin, denak dijuzte zentzu berean, zaintzeko natura, zaintzeko basuak, olako zentzuarekin, eta orduan lekuko hori, egin ditula bere 5 martxa horiek, asteburunetan antolatu dugu ultrakorrika bat, egiten dula gelditu gabe, Esteirebarko lagun batek, Paskik, egingo dula, ibilbide osoa gelditu gabe, gutxi gora bera 40 ordutan egingo du, zen dia 165 kilometro, desnibel aldetik dia iaia 8.900 metro, osea, da erronka potentea. Eta egin dugu webgune bat, webgunean dago informazioa, baina nahi duena parte hartu, azkenean honetan esango nuke elkartzen diela bai korrikako espiritua eta baita ere kirol erronka, orduan. Nahi duena parte hartu dezakela arazi gabe, daukagu webgunean jarrita ordutegia, ze ordutara pasako dira puntu ezberdinetatik, eta esaten duan bezala, nahi duena egin 4-5 kilometro, 3-10, parte hartzeko arazo gabe ez dago kuota izkribitzeko, ez da erosi behar kilometroak, baina bai dago laukera, kilometroak erosteko, eta kilometro bakotza balio du 10 euro, eta diru hori nahi dugu, ojala ez erabiltzea, baina pensatzen dugu nola hau luzorako digula, noski gure plataforma behar bada, behar batzuk izango du defendatzeko, bai legalkita, horrexegatik, fondo bilketa hori, ez? Eta esaten duan bezala, erosi dezakezula kilometroak, horrek ez du esan nahi egin behar duzula, kilometro horiek, erosi dezakezu kilometroa eta aportazio bat egin ere bai, eta gero parte hartzeko, esaten duan, librea da, bai eskatzen dugula zeren badago jende, ez nuke esango asko, baina batzuk animatzen dira, batzuk igual osoa egiteko ere bai, denetai, eta mundu honetan daude mucho chiflao, esango nuke ni, ez? Eta orduan, gauza da hori, egin nahi dutena, ez dakit, 40-50 kilometro la distantzia luzeak, bai, gomendatzen diegula idazteko antolakuntzari pixka kontrolatzeko eta jakiteko. Eta kontutan izateko. Eskutatik ez juteko. Eta orduan, hori esaten duan bezala izanen da asteburu honetan, goizeko 6-tan hasiko da Antxorizen, eta bukatu igandean, hori, 9 inguru, atxaldeko 9, gabeko 9 ingurun bukatuko dela. Jendea animatzera ere joan daiteke, ez? Bai, eta denetai daukagu dago, gure aldetik ere antolatu dugu, horren beste herri, azkenean korrika honek egingo ditu, herri guztitatik pasa, eta nahi dugu, punto gehienetan animatu, eta antolatu dugu, jara bakotzean, jendea egoteko, eta bestela gure Paski, aspertuko da, ez badauka jenderik horren beste denbora korrikan, eta, azkenean da korrika, zenbait zatitan noski, zen bestela zuzuitzen, baina oso erritmo eramangarria esan nahi dut ez dela. Gutxi gora bera batez bestekoa izanen da 4-5 kilometro orduko abiaduran, esan nahi dut dela ibili azkar, baina, horren beste kilometroeteko bai dela gauza potentea, ez? Potentea, bai. Eta, orain arte egin dituzuen martxetan, jendearen parte hartzen nolako izan da? Jendea inplikatu da? Bai, jendea, esan behar dugu, lehenbizikoan eta bigarrenean oso eguraldi txarra izan genula, eta, horren kontra ezin da zer egin, eta orduan, hala ere jendea animatu zen. Eta gero ja, hurrengo 3-tan jende askoz gehiago, eta azkenean, daukagun helburuan ikuste lortzen dela, gero eta jende gehiago jakitea zer dagoen historia honetan.
agertzea, ez? Hoize, orduan, bueno, nik uste valorazioa izan dela baikorra, histori honetan. Eta orain, bueno, daukagu azken tesa, honekin ultrasonikaren. Ikusgarriena, ez, agian. Nola? Ikusgarriena, agian, azte voluntario. Bai, historia hau, azkenean egin baldin badaola, pensatzen dugu, normalean atentzio deitzen duten gauza, diela pixkatola potoloak edo arrarua dienean, orduan bai jendea, hau zer da, 175 kilometro, eta orduan erresago da kasu egitea, eta, esaten bauzu, 10 kilometrotako martxa bat, askotan kaso gutxiago egiten da. Askotan egoten dira, ez? Bai, hori da. Orduan, agian honek ere ez, balio izan dizue, 9 bailara horiek gehiago elkartzeko? Baiarak aldez aurretik baginen elkartutak, baina, nik uste dena daukala bere zentzua, eta esan dudan bezala lekuko hori baiarara pasa dela martxa bakotzean, orain ibilbide osoa herri guztietatik pasa eta herri bakotzean gaina beste zintatxoa jarriko diote, paskik esaten zuen, ez dakit horren beste zamarekin jugo nazen, zen, klaro, dia herri desente jarriko dutenak bere zintatxoa, eta, azkenean da gauza bat, naiz eta hau ez jakin zen norabidea hartuko duen, izanen da gauza bat oroitzapenerako politxa esan nahi dute, esan nahi dut, burrukatu genula gauza batzuengatik eta konpromisu bat hartu genula eta egin ziela gauza batzuk, defendatzeko gure basoa, mendiak eta hori izan zen. Eta aipatu duzun bezala ez, azken boladan mota hauetako proiektu asko ari dira agertzen. Bai. Agian, Nafarroako beste zenbait plataforma edo beste zonaldetatik zuekin harremanetan jarri dira? Bai, azkenean, hau ez da bakarrik Nafarroan, gauza da, aipatzen duan bezala, Haizeberria da, Sazirreko proiektuaren historioa 9 baiara hauetan, baina Nafarroan daude pilo bat, bai fotovoltaikatan eta bai aerosorgailutan, eta elkartuta gaude beste elkarte batian, eta estatu mailan, zeren hau ez da bakarrik Nafarroan, beste tokitan egoera berdina da, azkenean esaten duana, transizio energetiko bat egin behar da, eta beste tokitan ere enpresak hori ikusten dute, nahi dute bere kuota hartu, eta orduan egon da toki guztietan proiektu pilo bat, eta ikusi dugu ere bai, zenbait tokitan guk eskatzen duguna moratoria hori egin ondo aztertzeko egoera, eta ez dugu eskatzen moratoria bat, 3-5 urtetako moratoria bat ondo aztertzeko ez, zeren badakigu ezin dela atzeratu ez, atzeratuta gaude daukagun egoerarekin, esan nahi dut, klima aldaketa gainean daukagu eta toki guztietatik esaten digutena gaudela atzean eta mugan edo. Bai, orduan gure eskaera ez da hau atzeratzea, baina eskatzen duguna epe motz batian aztertzea, etortzen dien proiektu guzti horiek eta etortzen dien gauza guzti horiek ondo aztertu, ze beharra dauden, eta baita ere nik uste oso importantea dela modeloa. Nik uste horren arte denak konsumitzen dugu erregai fosila, gehienak, da gehien konsumitzen dena Nafarroa mailan, eta orain konturatzen geha guzti honekin modelo berdina jarraitu nahi dela, lehen fosiletatik konsumitzen genuna, orain konsumituko dugu ontatik eta ez da irten bidea, ez da nik esaten dudalako, azken urte honetan egin dut master bat gauza guzti hauetan, zeren noski implikatzen zela eta entzuten eta irakurtzen duzu asko eta horretan dakitenak, zientifikoak eta denak esaten dute, ez dela bakarrik hori aldatu erregai fosiletatik konsumitzen duguna, orain berriztagarrietatik konsumituko dugu eta dena konpondu. Ez, esaten dutena da
eredu aldatu behar dugula, ez gehiago konsumitu gutxiago, horrek mina ingo digu denei, zeren ikuste daukagu ohitura batzuk, ohitura txarrak, eta gero eta adina gehiagorekin zailago aldatzea. Esan nahi dugu gaudela oso ohituta, nahi dugun edo noa, asialditan eta hola, kotxe hartuta jotzen naiz, eta horrela ibiltzen geha. Eta behar bada gauza horiek igual aldatu beharko dira, eta mina ingo digut, ez dakit. Baina, klaro, esaten duana, orain etortzen dira makroproiektu pila hauek, eta ez da modeloa. Pentsatzen dugu, bai koiztu behar dela energia berriztagarria, baina lokalago, transporte gutxiagorekin, zere transporte horretan ere galtzen da ekoizten den energia hori, eta modeloa izan behar dela lokalago, gainera da gauza bat, bai Europatik aidiela sustatzen. Bai, esaten dutena da, makroproiektu horiek, behar bada zenbait tokitan egoeratan eta baietz daukatela aukera, baina orokorrean ez dula zentzurik hemen ekoiztea, gero eramateko ez dakinoa, ekoizten dena eta ez dela autoekoizpena eta gero ere bai, esaten dena da, egiten dien proiektu berri hauekin azkenean gehienak naturaen kontra di, just esan nahi dut dia zonalde batzuk daudela esango genuke virgen, eta justo hor egiten dutela basoak kendu, pistak zabaldu, eta orduan bestaldetik esaten da, daudela beste toki batzuk, nun aukera dago berriztagarri hauek instalatzeko, adibidez. Fotovoltaikak esaten da asko, ditugula poligono industrial pilo bat, nun bere nabe entelatutan eta aukera egongo litzateke plaka horiek jartzeko. Nik ulertzen dut hori egitea askoz komplikatuagoa dela, zelai garbi eta zabal batean sartu eta instalatu momentu batean plaka pilo bat eta ekoizpen berdina lortzeko. Baina, klaro, gauza da batean naizela kalte bat gainera ez dela berriro bere egoera, hasierako egoera itzuliko, eta bestean ja induzu zure kalte edo zuia horre inzidentzia bat izan duzu eta horren gainean, ingo duzu beste zerbait askoz txikiago izan den dela. Eta momentuz, Nafar gobernutik edo jaso duzuen nolabaiteko erantzunik? Bai, Nafar gobernuk dela aste batzuk egin zuen aurkezpen bat, eta aurkezpen horretan konbidatu zituzten udaletxe batzuei eta beste batzuei, eta esposaketa bat egin zuten, eta gonbidatu zuten plataformak ere bai, bideokonexio bat egiten, baina egia zen bideokonexio hori izan zen nahiko txarra, eta adibidez, galdetzen zituzten gauzak eta sala horretan, areto horretan egiten ziren galderak eta ziren oso ondo entzuten, eta gure aldetik Nafar gobernuari bidali genuen email bat esanez ez genuela ondo entzun eta jakin eta oso zalantza askorekin gelditu ginela ze prozesuaren egoera nolakoa zen momentu honetan, ez? Eta erantzun ziguten bilera bat izateko, bai, eta justo atzo izan ginen Nafar gobernuan eta elkartu ginen 3 departamento buruzagikin, medio ambiente, urbanismo eta industria, eta, ondo esango dut, azkenean beraiek izan ziren buruzagi teknikoak esaten duen bezala, eta esan ziguten teknikoki bere prozedura. Esan nahi dut, bere paperetik noski ez ziren atera, beraiek ez dute politiko ez dakite erantzunak eman behar edo iritziak eman behar, beraiek daukate paper bat
eta paper horretan mugitzen dira. Baina, klaro, gero beti gelditzen da guzti horietan zalantza goitik nork hartuko duen erabakia. Esan nahi dut, politikoki bai ikusten dugula, daudela jarrerak oso kontran, alde batetik eskatzen dutela. Dauden prozedurak eta malgutzea, errestasuna emateko hau guztia horrea eramateko, bestaldetik esaten dute hau aztertu behar dela lasaiago eta ikusi behar dela lasaiago, zeren egoera erabat ezberdina daukagu eta beste modu batetik ikusi behar dela, eta departamentu hauetatik pensatzen dut bere norma araudikin egingo dutela bere txostenak, baina pensatzen dut, eta hala esan ziguten, adibidez, pentsatu dezakegu bai medioambientetik esaten baldin baute zinezkoa dela horrela eraman aurrea edo zerbait gauzak kendu behar diela, edo desadostasun bat proiektu horiekin baldin badago, baina territorio eta urbanismotik esaten baute baietz, jarri nahi dituzten haizerrota eta instalazioak eta ez dutela araudiak apurtzen, baldin badagoela, azkenian pensatzen dugu egongo dela erantzun politiko bat esateko aurrera doatzea. Orduan, azkenean egotea sokan, ez dakigula nola jongo dien gauzak. Eta, gu bai esan geniela argi eta garbi, ez gaudela berriztagarrien kontra, justo kontrakoa, eta gure aldetik ere zenbait gauzak aidia egiten, lehen aipatu duzun bezala, konsumo lokaleko gauzak sustatzeko eta instalazioak eta historia horretan ere gaude lan egiten eta pensatzen, ze aukera dauden, eta hola, gauza ez da kontran jartzea ez, baizik eta pensatzen dugu baietz beste modu bat, eta hala esan genuen, eta noski baietz gehiago esan genuen edo gehienetan esan genuen zen, hau delitu pixka da, moratoria bat egin, ondo aztertzeko ze beharra dauden, ze modeloa dauden, ze aukera dauden, zeren uste dugu hau horrela bat batean etortzea ez dela inorrentzat komendagarria, zeren azkar egiten dienean gauzak normalean erresa da hankasartzea berriro. Eta ni askotan pensatzen dut eta iraganean egin dugun akatzak, gauza askotan eta urtea pasata ikusi du, horietatik ikasi beharko genukela, urrengoan ez errepikatzeko ez, eta iruditzen zai, hau berriro gaude berdinean, osea, denbora bat hartu behar dela. Bai, denbora bat aztertzeko, eta batez ere, esaten dudanean, ez errepikatzeko aurreko hankasartzeak, esaten dut, hori naturan pensatzen, esan nahi dut. Balorazioa, benetako balorazioa eman behar diogula, ez dela bakarrik esatea, hau dela proiektu bat sostenible, eta, sostenible egiten baldin baduzu txikizi hori ez da sostenible, eta askotan sostenible hitza jartzen da Karbitzeko edo... Bai. Txukuntzeko, baina egia oso ezberdina da. Orduan orain, etorkizunera begira, ze asmo dituzue edo... Bueno, alde batetik uda daukagu gainean, eta pensatzen dugu udan gauzak gelditzen diela eta lasaitzen diela. Gure hurrengo pausua da, esan dudan bezala, Safirek aurkeztu ditula 2 proiektu, baina proiektu horien alegazioak oraindik ezin dira jarri, zeren falta dira dokumentazio batzuk, hala esan ziguten Napar gobernutik, esposizio publika hori egiteko, ez? Orduan, enpresa hori beteko dunean, esposizio publikan aterako da, orduan momentu horretan dago alegazioak egiteko momentua, eta, klaro,
orduan ere hasten da Napar gobernutik, bai medioambientetik inpaktu ambientalaren txostena aztertzen deklarazio bat ateratzeko, eta esango genuke ez dela gauza bat, bueno, hau aurkeztute eta 2 hilabetetan ja daude basoa botatzen, ez luzerako dijua, baina egia da ezin gehala lokartu, esan nahi du. Daudela epe batzuk, bai ala bai betea berdiela. Bi hartzaretela. Hoize, bai. Eta, bueno, errepikatzen, behin eta berriro errepikatzen duguna, ez dela guri tokatzen zaigulako, baizik eta, bueno, hau arazo orokorra badela, eta ondo aztertu behar dela, eta gelditu behar dela pixka bat ongi pesatzeko. Ez dakitez, bukatzeko, agian zerbait faltatu izan dena aipatzeko, ala besterik gabe, ez? Hemen utziko dugun gaurkoz. Bai, nik uste baietz hori dela importantena, eta egon dien azkeneko berriak horiek izan dira, bai. Mila esker, orduan etortzeagatik eta kontatzeagatik. Zuei mila esker. Beste bat arte. Bale, aio. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.